Kaixo, bideo honekin eta eskegiko ditudan beste bideo batzuen laguntzagaz azalduko dauzelan deribatzen direzen funtzio mota desberdinak. Eta hasiko gara errazenarekin, funtzio konstantea. Funtzio konstante bat da i berdin bost adibidez. I berdin bost, i berdin parametro edo balio konstante bat. Bai? Orduan, kasu honetan, i berdin bost izango litzateke funtzio konstantea, funtzioak beti balio duelako bost, edo i berdin minus bi, izango litzateke beste funtzio konstante bat, i berdin erro bi, azken finean erro bi, balio konkretu bat du. Kalkulagailuarekin kalkulatzen badugu, bat koma piko ematen du. Edo, zazpiren logaritmoa adibidez, kalkulagailuarekin ere kalkulatu daikegu, eta honek, balio bat dauka. Orduan, kasu hauetan, deribatua izango da 0. Funtzio konstante baten deribatua beti da 0. Orduan, guztietan idatziko dut, iren deribatua berdin 0. Honen azalpena, begira, idatziko dut, edo adieraziko dut grafikoki lehenengo funtzioa, i berdin bost funtzioa, Ona noa eta begira. I berdin bost motako funtzio konstantea irudikatzen da lerro edo zuzen horizontal batekin. Zergaitik, funtzioak beti balio duelako bost. Zenbakia, bost balioa. Orduan, gogoratu daigun deribatua malda dela, funtzio baten malda edo funtzio baten deribatua gauza bera da. Eta funtzio konstante batean guk badakigu malda izan behar duela 0. Begira, malda da aldakuntz tasa bat. Zenbatean aldatu egiten dan i, uste dut aurretik jartzen dela aldakuntza, x aldatu egiten danean, Orduan, hemen aldakuntzarik dagoen? Ez dago. Nik x-a demagun 2 izatetik 4 izatera pasatzen dela. Aldakuntzarik egon da? Ez. Bost balio du x berdin bidenean eta x berdin 4 denean ere bost. Konstante mantentzen da beti. Beraz, funtzio konstanteetan esan daikegu malda dela 0. Orduan, malda deribatua baldin bada eta malda 0 izan behar badu, adierazi daikegu edo, baieztatu dezakegu, deribatua izan behar duela 0. Orain pasatuko gara funtzio linealetara. Funtzio linealetan gertatzen dena da zuzen bat daukagula, adibidez. 2x zuzena, edo minus 5x zuzena, honek dire zuzenak, dira funtzio linealak, lehen mailako funtzio polinomikoak. Funtzio lineal baten formula orokorra izango litzateke mx gehi n. Eta gogoratzen dugu funtzio honetan edo ekuazio orokor honetan m zala malda. Aurretik esan dugun bezala, malda danez deribatua, x biderkatzen dagoen parametro hau izango da funtzioaren deribatua. Orduan, kasu honetan, 2x funtzioan zein izango litzateke deribatua edo malda? Argi eta garbi 2, ez da? X-a biderkatzen dagoen parametroa izango dalako malda. Hemen ikusten duzuen bezala. Malda da x-a biderkatzen dagoen parametroa. Eta malda da deribatua. Beraz, funtzio honen deribatua izan behar du 2. Funtzio honen kasuan minus 5x, zein da funtzio honen deribatua edo malda? Minus 5. Minus 5. X-a biderkatzen dagoen parametroa. Eta kasu honetan, hurrengoan, 3x zati 4, zein da x-a biderkatzen dagoen parametroa edo koefizientea? 3 zati 4. Orduan, honen deribatua izango litzateke 3 zati 4. Eta beti erratzen zarete mota honetako funtzioekin. Hemen daukagu x zati 8. Hau honen deribatua zein dan jakiteko argi izan behar dugu x zati 8 jarri daikegula ere era honetan 1 zati 8 bider x. Orain argi hau ikusten da, ezta? Kasu honetan zein izango litzateke malda? X biderkatzen dagoen parametroa, hau da 1 zati 8. Beraz, funtzio honen deribatua 1 zati 8. Venga, hurrengo bideo arte.